Nazioarteko ikerketa bat pesatzen dago, ez? Emakumeen aurka izaten dien indarkeria kasu guztietatik edo hirutik bi bakarrik zera, ez? Hirutik bi ez direla salatzen, bakarra salatzen dela. Bai, esan do dana, ez? Egiturazko arazo bat dago, emakumeen kontrako indarkeria berdintasun ezaren ezaugarririk latzena eta gogorrena da, ezta? Eta erroan berdintasun eza dago. Orduan, berdintasunean oinarritutako gizarte baten alde lanean jarraitu behar dugu emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko gizarte bat lortzeko, eta hori zoritzarrez gaubetik egunera ezin da aldatu, balioen inguruan mugitzen ari gara, balio aldaketa behar beharrezkoa, oraindik egia da, aldaketak egon direla, ez, gure, bazakita, mama edo amen egoerara bagoazen, ba ikusten dugu, aldaketak, ikusten dugu aldaketak eman direla, ez, baina oraindik androzentrikoa den gizarte baten gaude, oraindik asko faltetan da benetako berdintasuna lortzeko, eta hori guzti hori da aldatu behar duguna emakumeen kontrako indarkeriarik gabeko gizarte bat lortzeko. Eta esan dodan bezala, zoritzarrez hau ezin da gaubetik egunera aldatu, eta aldaketa hori, eraldaketa hori lortu alizateko, funtzeskoa, ezinbestekoa da gizarte osoaren implikazioa eta jarrera aktiboa, ez da.